gure aste nagusia 40 urte bete ditu. Proiektu hura partizipazio proiektua zen eta bere heldutasunera iritsi da. Eta gero eta atraktiboa da. Jai eredu publikoa bihurtu da. Eta jai eredu publiko bitartez lortzen dugu gero eta pertsona gehiago Bilbora etortzea. Aste nagusia Bilboren iragana, oraina eta etorkizuna da. Eta gure hirian egon diren aldaketa txikien eta aldaketa handien lekuko ludikoa da. Gure hiria gero eta atraktiboa, gero eta modernoagoa agertzen da. Konprometitutagoa geure talentoarekin, pertsonen talentoarekin, berrikuntzarekin, sormenarekin, justizia sozialarekin eta duintzen gaituzten balioekin. Horrexegatik eskerrak eman nahi dizkiet pertsona guztiei. Aste nagusia posible egin duten pertsona eta belaunaldi guztiei. Gaur kontutan hartu behar dugu hemen gaudenak, baita ere oroimenean itxatzita dauzkagunengatik, baita ere etorkizunean agertuko direnengatik. Disfrutatu behar dugu aste nagusia. 9 egun dira eta 9 egun disfrutatu behar ditugu. Eta ez ahaztu, aste nagusia ikur bat da. Dibertsioen, diversitatearen, anistasunaren eta partizipazioaren ikurra. Bakarrik kontutan hartu behar ditugu 4 hitzak. Errespetua, tolerantzia, gizabidea eta elkartasuna. Eta edizio berezi honetan hainbeste ekitaldi desberdinak prestatu ditugu pertsona guztientzako. Nik esango nuke, Europatik eskaintza onenetakoa prestatu dugula. Eta oferta edo eskaintza horretan denetarik dago. Zirkua, antzerkia, kontzertuak, barrakak, txosnak, euskal dantzak, herri kirolak, denetarik eta pertsona guztiontzako. Horrexegatik gaur daukagu izugarrizko aukera mundura berriro erakusteko zer garen eta zer izan nahi dugun. Horrexegatik, kanpotik datosten pertsona guztiak ongi etorria izan behar dira gure hirian. Eta horrexetarako bilbotarrok izugarrizko anfitrioak izan behar garela. Badakigu zein ondo egiten dugun hori. Eta amaitzeko, segurazki batzuk egongo zaretela kanpoan, oporretan, baita ere zauden lekuetan disfrutatu eta jarraitu geure aste nagusia. Gora aste nagusia, gora Marijaia eta jaietan jai.